Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, berriro euria eta haize Euskal Herriko ipar isurialdean, ni tuterara noa ostarte bila. Eguraldi honekin ez da giro. Hotzeri, katarro, burutik berako, erramazko, marranta, mafrundi, deitu nahi dazuten bezala. Baina Euskaldun asko gaur gaixori gaude. Luzea izango da asteburuaren itzala. Ez katarra eta ez marranta. Bilatzen ari zaren hitza biharamuna da. Ajea. Esango nuke. Ze ondo pasatu nun, ura gaua atzokoan, denbora luze batean, gogoratzekoan. Egun potoloa izan zen atzokoa, Euskaldun asko zegama izkorri lasterketa ikustera joan ziren lokatzartera. Antolatzaileek ibilbidearen zati bat moldatu behar izan zuten eguraldiak behartuta. Hala ere, jendetza batu zen zegama herrian, zein mendian gora. Eguraldi tristea izan arren, pozpozik iritsi ziren helmugara Daniela Oemus eta Manuel Merilles. Emakumezkoen maila eta gizonezkoen mailako irabazleak urren ez urren. Eta zegaman egonez ginenak, senperen egon ginen. Hori bai, lasterketaren zaleak bezala, blai eginda itzule ginen etxera. Ipar Euskal Herriko ikastolen aldeko 40. herri urrats festa ospatu zuten atzo senpereko lakuan urtero bezala. Tira, urtero bezala ez. Aurreko urteetan eguzkipean egin zutelako festa eta atzo uholden beldur izan ginen. Twitterren ospakizunari izen aldatu eta euri urrats izena jarri zioten. Euriteek erabat baldintzatutako eguna izan zen. Segurtasun arrazoiak medio, jaia murriztu eta gune bakarrean egin zituzten kontzertuak Arabagunean, zehazki. Arreta zentzu nahi ditugu, kontatuko dizkiguzunak, bizitzaz blai dituzu begiak, soinean urtea, ta kontu kutxunak. Eguzkia lotxati atera zen goizean, baina eguerdiko 12 aldera trumoi hotxen artean euria barra hasi zen senperen. Eskerrak talo eta bizkotxoek barrenak berotzeko balio izan zuten. Neomak taldekoek tamalez ezin izan zuten kontzertua osorik eman, baina dantzan jarri zituzten ikusleak. Eta mugimendua gorputzen genuela, euria desagertu zen. Jendea pixkanaka gerturatzen joan zen eta arratsalde partean festak ez da egin zuen. Xutik, Sutagar eta Aztetaken kontzertuak jendetsuak izan ziren. Elkartasunerako deialdia egin zuten herri urratseko antolatzaileek eta euskaldunak ez zuten hutsik egin. Zurekin mintzo direla diote xoriek, esan zer kanta egin dizuten. zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren. Hori diote baikorrin ere mugalari hoien. Mendikate honek lotuta, zure zaurian irea da, ta kantu hau biona.
Atzoko egunarekin galerak estaliko ez dituztenek ekarpenak egiteko kontu korronte zenbakiak jarri dituzte eskuragarri. Urratsak zubi izan da urtengo leloa eta urrats gehiago behar dira zubiak eraikitzen jarraitzeko. Zubiak oso beharrezkoak direlako, elkartasunaren adierazle direlako. Gaurko egunez, 2013ko maiatzaren 15ean, Ondarroan, sekulako erakustaldia egin zuten 100 lagunek zubi batean. Urtza alkortaren atxiloketa zailtzeko zubi batean bildu ziren eta 100 polizia joan behar izan zuten alkorta atxilotzera. Ertzaintzak indarrez atera zituen zubian elkarri helduta zeuden herritarrak. Eta zubi asko gurutzatu behar izan zituzten gaurko egunez abiatu zen Palestinar erresaliko herritarrek. 1948ko maiatzaren 15ean, Palestinarrek euren lurrak utzi zituzten bezperan Israelgo estatua sortu ostean. Exodonek Arabiar-Israeldar gatazkaren auzi nagusietariko bat sortu zuen horregatik gaur Nakba egun ospatzen dute, egun hori oroitzeko. Egun 5 milioi errefuxiatik gora daude Gaza, Cisjordania, Libano, Jordania eta Sirian banatuta, markatu. Beterik izantzaitzia, leki unia bestia kalizan itzen eriotza begi eta mizi ederreko baten amerten. Oso trebezin gatzen hemen ezabatarrin undan, beterik izantzaitzia, leki unia bestia kalizan itzen eriotza begi eta mizi ederreko baten amerten. Goizonta Palestinako herri txiki batetan haubatzen delarik bere. Orain Palestina ekarri duzuela, asteburuak eman du beste une gogoangarri eta paradoxiko xamar horietako bat, ezta? Eurovisioneko galan bertan. Bueno, gero aipatuko dugu. Tira gatoz Palestinatik gurera eta Eurovision alde batera utzita San Isidrora. Bai, guk ez egun Nakba ospatuko guk, San Isidro eguna ospatuko dugu, baserritarren eguna baita. Kondairaren arabera, Isidro nekazaria egunero mezetara joaten zen goizean goiz, lanean hasi aurretik. Egun batean, mezetatik bueltan, sorora joan, eta lan guztiak egin da aurkitu zituen. Mirari hori dela eta ospatzen omen da San Isidro eguna. Hori bai, aspaldi honetan egun hau astebarruan egokitzen bada, asteburuan ospatzen da. Ba hemen, miraririk ez, guk ez badugu lanik egiten gure soroa ez da bakarrik ere ingo. Kontatuko dugu zer dugun gaurkoan? Bai, Idoia Sánchez Gartzia dator, baina gaur ez dugu sexualitatea aipatuko, gaur erizainen egoera zariko gara. Eta eriotza zitze egingo dugu Antzuolagako herri eskolako Naikari Barrio Iturraspe eta Josune Jimenez Bilakastin irakasleekin. Baina pixka bat alaitzeko herri urratsen kronika egingo dizuegu gero. Tira, dena prest hasteko, AG, Biharamun eta guzti, maiatzak 15 ditu gaur eta astelena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok dantza eserita egiten dugula, gehien eskertzen duen bigarren kafeko kidea, June Romatet Ibarguren, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zemuz doa belaun hori. Hobeto. Zuekin Jaun Andreok astelenak igandearen ostean datozela gehien ospatzen duen bigarren kafearen kidea, goi hori ez dizarandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Altza burua, ostuna etortzen bare. Argi nauta. Izketan ari zaizuena Uinu Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 586 garrena du, maiatzak 15, arratsaldeak 4 eta 15 minutu oraintxe, gu hemen 3 bider 5, 15, eta gure hurrengo bi gonbidatuak kontuan hartuko bagenitu, 15 3 hurrengo bi orduetan, zuekin bat egiteko. Ongi etorri bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Bado, Bertzean topatu ditut poesia, kantua eta desioa Geloskor gortako leloa Are fidelaren bozera behan Bertzean ikusi ditut galduta amets eraitxiak eskean Esan da bezala arratsaldeko 4 eta 4 pasatxo eta 17 izango dira laizter eta guk dagoeneko saioa abiatzen hasteko ordua badugu. Abiatu da aspaldi abiatu dugu, baina maite duten tarteari egin bar diogu lekua. June Romateti barguren zein da zure maite duta? Bale, nik daukat maite dut bat pres, baina esan behar dut maite detela gorgo jurik egin duen zubi lan hori sarreran. Eskerrik asko, June. Eta... Osondo. Aizu? Baino. Osondo. Barkatu, atzu herri urratzen moskortu eta gora ajerekin egoteren errua ez daukan nik. Baina maite zaitut oraindik. Bale, osondo. Segi, June, segi. Bueno, eta maite dutan ekana prestzen, maite detela asteburu honetan nire herrian gertatu den ez dakit, ez dut ekitaldia dituko, azkenean, igoera fase bat jokatu da nire herrian, Eskubaloian, eta kiroldegia goraino beteta egonda 3 egunetan zehar gure herriko taldeak jolastu denean, eta neskek zilarrezko mailara igotzea lortu dute, eta izugarria izan da ikustea nola elkartu den adin ezberdinetako jende pila bat, jendeak ez zuen Eskubaloia ulertzen ere, eta ikusten zenuen ondokoari galdetzen zergatik hori da falta, zergatik hori da gertatzen ari dena. Eskubaloiak baditu bere gauzatxoak, Bai, ez da eta kirol erresa. Nire lagun asko euki izan ditut askotan, partidak ikusten ondan, eta baina hori zea da esaten. Baina, izugarria izan da ikustea hori, ze polita izan den, guk unkituta bizitu genuen dena, eta esan berra dago, behaiek agian ez dakitela, baina badaudela neskaren bat edo beste ja ikutu dutela, neska gazteren bat ezagutzen dut ja Eskubaloian hasi nahi duna ikusi duelako asteburuan bizitakoa, eta maite sortu dena hor. Zeona. Niko juri badut maite dut eta maite dut eza. Zu bat aurretik botatzea. Ez, nahiago duzun bezala. Ez, zuk diozuna. Venga, bota. Daukate maite dut eza. Nola izan du eskailera efektua, nola da hori? Eskaierako espiritua. Asteburuan Zaragozan ibili naiz unibertsitateeko lagunekin, urteko kedada antxe egokitu zitzaigulako, eta antxe hotel batean astebura pasa dugu. Eta hotelak bazuen goran piztina, igual Instagramen batematik ikusi du, irain asko jaso ditut, hemen Euskal Herrian euripean zegoen jendeak gu eguzkitan piztina baten ikusi gintuenekoa. Mito guztiek erauste aldera esan barrizu eta argazkirako sofritu genula pixka bat, ura 12-13 gadutara zegoen, kanpoan eguzkia bai, zierzu haizeak jotzen zuen, etzala horrela, igual, argazkiek irudikatzen zuena. Kontua da, eguzkitan tarte baten egon ostean, pentsatu genuela, 22 urte ez dauzkagun gaztetxo pare batek pentsatu genuen aizu. Igual arropa guztia uken du hemen aizeak fuerte jotzeu, ez otean oztuko, eta jetxik janotele, arropa lehorra hartzea, eta zensuera egotzeakoan, jetxik gintun rezepzioraino, eta rezepzioan sartu zen jende gehiago. Gubiok, 5 gehiago sartu ziren bertan, eta gero beste 2. Eta, igogailuaren pixu marka gailua piztu intzan. Pip. Vale, hemen norai sobran dago, noski gu lehenengoak ginen sartuta, ezkenuen keinurik egin ere beste 5, azkeneko 2 izan ziren, bat aterazan lehenago, eta gero bestea, eta orduan ja libratuzun. Eta ez du hango, notas batek esaten, bueno, pero que sepáis que aquí el que pesa mucho es ese. Eta ni seinalatu nindun, bide batez itzuliko dute, jakizu hemen asko pixatzen duena hori dela, eta ni seinalatuz. Eta maite dut ez da tipoaren komentarioaren, egin momentuan parrabura eman ziten, tipo guboa. Baina gero pentsatu nuen, reflejo azkarragoak bagenitu, esango nizkioken bizpairu txorradatxon nik ere, hartaburu astazakil horrek, baina momentuan enuen erreflejorik izan, eta gero danak etorritz zaizkidan. Baina pentsatu nola hartzai azento pixketekin esan izan banio, mira, la primera te va a dar esta y la segunda la parez. Arki gatuko nintzen antxe, baina hori ere ez zaiten atera, eta kakazarra baino, hoxe da nire maite dut hori, eta
flipau, osea, lehetxe esan barri nahi, asko barkatu Idoia, asko pixatu mikroa iriki dut dagoeneko, asko pixatzen dudan, edo ez, Idoia Xarma, arratsaldeon. Hola, atxaldeon. Nolge? Gaur ez dakit abizen hori merezi duten. Ja, gaur ez, gaur Idoia Sánchez. Idoia Sánchez García. Bai. Atxaldeon. Atxaldeon da noi. Gainera, ez da lan, abizenak zain ditu danien batzutan hori espainol kutsuen muten dugu, baina aurreko baten hola, urteten die Instagramen eta ez Instagramen bakarrik, baina hola, Googleeko anuntzio batzutan eta abizenen asuntoa. Barokan deskuren naben, bai, Sánchez abizena eta bai, García abizena, berez, eratorri euskaldunekoak diela. Así que... Hor badaude, beran bai. autoestimuan dako... Gauza txarra ez da, ez? Ez, bape. Baina, bueno, behitu, nire maite duta, da guztiz errevoluzio baju hau bat bekua. Eta esangot, maite dutela pila bat, gaur, ziklo honetan nire hilekoak eukiolako kriston detaian irekiko, ze hori zapatu baten etorregat beste barik. Eta ze politxa izan dan, ez egoera hori emun, eta inoia salpenak emon behar izan ez izatia, ingurukoa jakitxoko beste barik biharren nagoen azala, etxien tranquile egon, eta inoia azalpenak emon behar ez izatia, arrazoia hori zala, ez? Etxien gurotu geratu, beste barik, jeko etorri jatelako gaur, eta lasei gurotelako egon. Eta ez euki behar izatia, eta zeba, ez? Hartu zezer eta urten. Eta beste barik, inoke ez erantzun izan ahola xen, eta benetan nire erabaki hori normaltasun osoz babestu izana, maite izan duten zuzer da. Zeona. Ez du balio, nore ote dario, ez du balio. Bide batez aurreratuko dizuegu, asteazken honetan Nil taldeko kide izango dituela gurekin, hementxe bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, eta gure off-berzarra, piano ederreta goxori, joko dutela aspaldiko partez esan behar nuen, ez da inor aspaldi honetan gure pianotik ibili, ez da, Goiuri? Zuzeu? Ni neu. Eta igual Idoia etorrozanean azkenengo aldiz igual. Ez, orduztik uste norbaite bai, ez? Hori eske bereziki gogoratzen duten zer. Ez da torkit burura zein izan zen azkena. Tira, Goiuri, zein da zure maite duta? Sarreran aipatu dugun efemeridetako bat. Izan ere, hilak tente jartzen zaizkit ikusten ditudanean 2013ko udaberriko irudiak. Izan Ondarroan Urtzalkorta atxilotu zuten hori edo Donostiko Bulebarreko askeguneko irudiak. Orduan izan zen 2013ko udaberrian, Donostian atxiloketak apirilean izan ziren, Alkortarena esan bezala gaurko egunez izan zen, baina irudiak ikusten ditut eta unkitu egiten naiz eta ni Donostian izan nintzen garai hartan, bertako askegunean, eta bertako sentsazioa oraindik sentitzen dut ikusten ditudanean irudi hauek, eta zoragarria iruditzen zait nola euskaldun gazte, eta ez hain gazte asko, kapazak izan ziren antolatzeko eta esateko bida gaur goizeko hiruetan zubi hontan eseriko gara denak elkar lotuta, besoetatik lotuta, erdian jarriko dugu Alkorta eta etorriko dira, bere bilaz, etorriko dira, Audientzia Nazionalak ala esan duelako, baina banan kendu beharko gaituzte. Arratsaldeko 8:24 ditugula aurrera egin aurretik, beste maite dut bi eskatu beharko ditugu, bata gure gaurko gonbidatuetako bati. Zuki. Idoia. Esan duten aia, eskatzu guztau. Zuko esan duzula esan barruzu. Bale, barkatu. Gaur zurekin etorri den Edurnearen ari eskatu beharko digu bere maite, eta Edurne arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Eta ongi etorri bigarren kafera, Eskerrik asko. Gutxu gara bera maite duten dinamika ikusi duzu. Bai, pentsatzeko ez denbora handik euki, baina zehose. Nik botakoen nire maite duta, oraindik gorreta daukala. Okurritu zaizu ja? Bai, uste baiet. Orduan zein da zure maite duta? Nik esango nuke maite dudala asko nola uda gerturatzen ari den, eta aurten zorionez udako porrak izango ditu dala jakinda. Asko maite dut udako planak egitea, oporrak antolatzea, ze urtero ez dut aukera hori euki, eta hori asko maite dut. Eta horri lotutare, esango nuke asko maite dudala, pentsatzen den jende asko ipasatzen zaiola, nola egunak luzatzen ari diren, eta, txaldeko bederatziak izan eta oraindik egun argia da, eta, hori da nik maite dudan hantxe bertan. Eta galdera daukate, urtearen beste garaian, arratsaleko 6 iluntzen duenean pixkan madarikatzen ibiltzen zaren horietakoa zara? Bai, pixka bai. Eskerrik asko. Tamalez bai. Ez esan oso altugo Juriren aurrean, niri debekatu egiten dit garaio egiten kejatzea. Barkatu, 2 aste ematen dizkizut.
bihaste, baina madarikazio garaiak 3 hilabete irauten ditu. Bai, baina badakizu ze astuna den zu egunero entzutea, esan ez, erretzeldeko zeiak eta ja ilun duzu egunero. Errepikatzen ez den emakume, Abiatu horretik nire maite duta labur-laburrean, aipatu du gaur San Isidro dela, nik badut lagun bat aspaldikoa, berani baino aspaldikoagoa da, baina aspaldi gara lagunak, eta Isidro izena du, eta berak San Isidro ospatzen du, beharan bezala. Eta orduan urtero bere santuan 11etakora gonbidatzen gaitu. Gaur 11etako ezean bazkari modura egin dugu, baina graziosa iruditu zait, ze uste dut gaur berak esan duela eskerrik asko gehiagotan, alegia jende gehiago zoriondu duela, bataz beste edonor urtebetetze egun batean zoriontzen dutena baino gehiago. Eta gauza edarra da, eta pixkate, ez da gitu, usadioari eta nolabait heldu diogu, eta ospatu dugu San Isidro. Tira, mendik entzulen hartan esan ditu gaizu, eta letra honen inguruan ze hasi beste naiz egin, hori ondo alda guzkeraz, ez dakigu, besteok igual besterik esango genuke, baina ez dakit, nogen darri galdetuko diogu egunen batean, edo galdetu zuek Twitterren bidez, edo Instagramen bidez, ea hasi beste naiz egin horrekin, ze martxa, eta igual erantzongo dizuet, ez dakit nik osondo, nik ere euskeraren ere ezagutzati behintzat, ez dut ondo egiko katzen, baina Auskalo, haizue, arratsaldeko 4:08. Galdera egin eta erantzunik baduzu, bide batez pasa, gure beste entzulek ere ja, belazaratu duzuen galdera hau, akaso ezagutu nahi dutelako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bueno, entzule honek gainera soluzio eta guzti badauka taldearentzat, euskalkiak ematen omentzien aukera hasi besteiken naiz egin esateko. Maitasun guztitik gure entzule baina erantzu iezue, esaiezue, igual ez zuzenekotarako ondo datorkie, edo auskalo, zer, guk galdera bota dugu, zuek kontatu ondoriorik lortzen baduzu. Esan, saiatu, ez zinenik, ez dezatela esan, apurtu, ez zinenik. Eta utzi dugu esan gabe beste entzule baten maite duta, nire maite duta da, Inigoren maite duta Zaragozan joek emorro, gorka. Enbidia hori landu egin berda, Zure barne matxinadez, mamuaitirak gailurrik ez. Ez dezatela esan. Arratsaleko 4:00 izango dira 10 segundu barru eta guk osasun sistema publikoaren inguruan hitz egin nahi dugu zuekin. Bota ditu hainbat kontu hemen. Erdi broma eta erdi ez broma, serio hartzen ditugunak eta hartzen ez ditugunak, baina hurrengo gaia serio hartzen dugu asko, serio hartzeko modukoa delako. Osasun sistema publikoaren krisia bada, egun gizarteak kezkatzen duten gai nagusietakoa, azken asteetan, hainbat udalerritan, Euskal Herriko hainbat lekutan ikusi ditugun manifestazio eta aldarrikapenak ikusita esan liteke gehien kezkatzen duen gaietako ere badela, baina askotan pazientearen ikuspegitik ikusi izan dugu osasun sistemaren gainbehera, krisi hori gutxitan akaso jarri gara sistema horren langile direnen ikuspegiari erreparatzen. Horrexegatik ekarri ditugu gurera dagoeneko aurkeztu dizkizuegun eta erizain diren bi pertsona barruagotik euren baldintzak eta egoera ezagutzeko. Idoia Sánchez eta Edurneran aurkeztu dizkizuegu dagoeneko, baina arratsaldeon bioi berriz ere. Arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin ez dakit osasun sistema publikoaren inguruan bat aldarrikapen egin dira, langileen aldetik esaten nuen bezala, eta akaso entzutetsuena hor Idoia izan da azken garai hauetan,
lehen arretari dagokiona edo ez? Esango nauke baietz, eta egitza da baitza, inone diskursuaz apropiatzia ez dela zelekusa modu baten beze nere asmoa, nik izango die ixixe lau urte ospitxaleko jarduna alde batera utzi nabera lemailako harretan, zentratzeko esan bierra, baina lan egokitzu jatelako izan zen, eta egisa esan, bai, kalera begirako aldarri gehiago emuten diela esango nauke, edo behintzate eguneroko jardunian aldarrikatzeko gauzak egunero urteten diela esango nauke, eta igual horregatik persentia gehiago kale mailan, ez dakit. Edo, esan dute Edurne askotan badela ez, pazientearen, denok izan gaitezke paziente, baita profesional zaretenok ere, baina pazientearen ikuspegitik aztertu izan dugula gehiagotan krisi hau, aldarrikapenak askotan badaudela, pixkate, herritarron, asebetetze ezetik, itxaron zerrenden iraupenetik, gaur egun konsulta presentzial bat lortzeko dauden zailtasunetatik, eta bar, baina profesionalon aldetik ere, esan daiteke azken garaietan ere, gero eta gehiago ari garela ikusten, ez? Zuen aldarrikapenak, bai erizainenak, bai medikuenak, osasun sistema guztian parte hartzen duten ia langile guztionak, eta bertan erizainak izaten ari zaretela azken aldian, protagonismo pixkat edo behintzat antolakuntzan minimo eta inzaia den hori lortzen ari zaretenak, ez Edurne? Bai, nik uste da azken finean bai, erizainok daukula tratu oso zuzena, beste langileke bai, baina erizain bat tekitzei marbalin bado, esango nuke, oso tratu zuzena daukula pazientekin, familiekin, eta komentatu ituzun keja guzti hauek, edo deserosotasun guzti hauek, zuzenki gugana botatzen dituzte sarri. Eta askotan, ez esategatik beti, ados gaude, beraiekin, izan ere zure paziente izaten zea askotan, eta arazoiekin aurkitzen zea, ez? Eta nik usteet, horretik bai mugimendu handi bat dagola, eta horretaz aparte gu dauzkagun gure arazoak gure lanbidean. Laizter aztertuko ditugu, egoera hori, arazo horiek, baina esan barra daukagu, gaurko, erizaintzaren egoera aztertzeko solasaldi hontarako beste hainbat erizainekin ere harremanetan jarri garela, badirela asko hitz egin nahi ez dutenak, eta badirela kasu honetan bi behintzat gaur saioa entzuten ari direnak, eta konpromiso hartu dutenak nolabait anonimotasunean eta testu bidez, behintzat euren iritziak ere plazaratzeko, beraz, eskerrak emango dizkiegu, noski, baina uste dut horrek ere argi erakusten duela idoia badagoela, ez, edozein espazioetan egon daiteken, eta kaso osasun sistema publikoan bereziki, alako beldurra edo behintzat nik ez dut nahi hemen arazotan sartu nahi, nik ez dut aldarrikapenik egin nahi, eta hori da, kaso ahultzearen diagnostikoan, arazoietako bat antolatzea ez dela errez izaten ari. Egisa da bebai, esango nauke osasungintza badala zela baitz, eta gerora batez be osasun esango nauke lehen mailako harretan emuten dala azken baten guke jarduna, naiz eta gero batzen garen oso bakartxua edo badala. Orduan alde horretatik edo esango neuke bakarrik sentitze hori egunerokotasunean izen leike aipatzeko dan zeo zer, baina gero ez dakit galdu inoten japurrateari segurenan, hainbeste gauza esan batera, hainbeste gauza gure ditu danak esan, eta ez dakit, ez dakit zelan azaldu ingurotena esan, gero jarraitxuko, bai, oin naztu inazaporrat. Hau, tira, Edurne, baina aipatzen honez, batzutan antolakuntza hori elkarrekin lan egin eta aldarrikapen kolektiboietara iristea, ez dela erabat erresa, eta uste dut aipatu dan egoera hori ere badela adierazgarria ez? Bai, azken finean, berez zaila da edozein gauzetarako jende talde handi bat antolatzea, hori hasteko. Eta gero osasun publikoan lan egian langile guztien artean bai, baldintza oso desberdinetan gaude danak, eta bakoitza bere bizitza etapa baten dago, eta gauza bakoitzari bere lehentasuna ematen dio, eta hori nik uste oso garrantzitsua dela antolakuntza on bat lortzeko. Eta, bai, batez ere hori esango nuke, nik, zaila dela, zaila. Gehitxuko nauke bide batez, ez hori bakarrik, eta nik uste klabe dela Edurnek aipatu dauen baldintza desberdintasun horrek. Azken baten,
ardatz berdinagatik zeharkatuak gare egunerokotasuneko jardunian, eta egunero zailtasun oso berdintxoi aurren behar izaten dotzau lantalde baten, nun bakoitzan egoera oso desberdina dan. Orduan gero aldarrikapen kolektiboak itxerako orduan bebai asko igartzen da desberdintasun horrik. Zen naiz eta aurren behar izaten dutzeun arazo berdinei egunerokotasunean, presiño berdintxuei, ez dakit, hori ez, egunerokotasunego lanien aurren beharreko milaka gatazka eta egoera. Baina, gero norberan egoeria sistema horretan desberdina da, eta horrek gero batasun bat sortzeko zailtasunak ekartzen ditu. Bakoitzaia ardatz desberdin, maiani desberdin baten dau. Amore ematea ere badago bideen artean, oraintxe gure erizain anonimo horietako batek aipatu digu bere inguruan ikusten duena dela jendeak beste bide batzuk hartzen dituela. Bera ere hortan dagoela, pixkanaka erizaintzatik urruntzen, eta inguruan erori ikusten duela erizaintza estetikoruntz, beste osasun arlo batzuetara, edota erabat kanpo dauden lekuetara. Eta horrek, itzultzen ari naiz, belarri presta delako, eta hemen itzulpenak egiten ari nahi dutxu bera, baina hori da aipatu duena ez, eta pixkat urruntzen ari direla espazio horietatik. Eta horrek ere usten du beste mito batekin, ez? Erizainak ez daude, oposizioak behar dira. Erizainak egon badaude eta seko erreta zaudete, asko. Esango nuke, nik esaten mutut egisa aspaldixen unibertsitate girotik eta oso deskonektauta nauz, eta ez dakit benetan zein dan egoeria fakultadietan. Ez dakit benetan erizaintzako klasiak utzik dauzen, ez? Nik, eta badakite osasungintzako arazua, osasun langile asko eta profesio askotan zabalketan dela, ez dakit benetan medikuntzako egoeria zein dan. Egisa esaten mutut erizaintzakua bez. Ez dakit benetan egisa dan, ez dakit klasiak utzik dauzen. Baina gerora guri egunerokotasuneko jardunien zabaltzen jakun mesua beti da, ez dauz. Hori da guri esaten jakuna, bai oporrak eskaketan ditugunean, bai egun libreak eskatzen dozunean, edo tailer bat antolatu biozunean, eta egun hori kubreru bier jatzunean, beste jardun komunitarioan dedikau biharreko beste egoera batzutara. Da ez dauz. Baina zuk esan duzu moduan, eski gauzenon artian be, eta kuriosua itxe jatze, lankide honi pila bat eskartzen dut eta azkenean hori plazaratu izana, zenik bada gure artian asko igartzen duten zehozer. Eta broma moduan esaten dugu askotan, ez, ojala beste gauza batera dedikako banitzen, edo gure danagatik, baina askotan da, ez, zego gorra dan, benetan guztetan jatzun, ez, karrera bat itxia, ikasi dozun horretan lan itxia, eta momentu horretan konturatzea zori gaitzeko pertsona bat bihurketan zarela. Osea, egunerokuak ze desberdina dan azken baten ez, ze izen leiken profesio eta zure lanak gustatziak, baina gero zure egunerokuak jatia guztiz dauen egoeriagatik. Esango neuke hori dela, dauen tristiena. Entzuten ari den bi erizain anonimoritako batek dio, agasun nabardura bat, osasun sistema publikoa ari zarete Espainian jartzen, ez da egite Espainian edo, baino, esaten du, osasun sistema publikoa ez du horrek ez da behidatzen oraintxe, kudeak eta ez da behidatzen duela. Bai. Eta esan dit, gauze izena jarri bartzaile, osakidetza da oraintxe arazo bat, osasun sistema publikoa, mundiala, unibertsala, doakoa, hori dena aldarrikapen komunean dago. Vale, nabardura onartuta, ez da osasun sistema publikoa, edo behintzat ez da osasun sistema publikoaren errealitate politiko hori, baizik eta gurera etorrita daukaguna. Hemen arintzen ikusten datu bat, Espainiar estatuan langile, osasun sistemaren langileen ehuneko 50% burnout sindromea dauka, edo sintoma dauzka, alegia, erreta dago gurera ekarrita. Hemen bada egoera bat aldatu dena, garai batean, osasun sistema publikoaren egoerari erreparatzen genionean edurne, bazegoen, baino Euskal Herrian osakidetzan gauzak beste modu batera daude. Eta kasu hori momenturen batean erreala izan zen, ez dakit, baina gaur egun zoritxarrez ez da are gehiago. Datu zehatzik gabe, nik baditut Espainiar estatuan lan egiten duten erizainak oso erreta eta beste batzuk esaten dutena. Gurreta gaude, baina Euskaldunak okerrago daude. Eta hori leno etzen horrela, esaten didate ez. Noski, hemen datuak hori neurtzeko ez zierrexak, baina zuek zaudete barruan, entzun dugu dagoeneko entzuten ari diren erizain anonimoien iritziak, bada, gero eta erreago dagoen kolektibo bat. Bai, guztiz, eta, nik uste ezin dugula alde batea utzi, oindala oso gutxi pasaudan pandemia bat, izan dela oso gogorra, osasun munduan lan egin don danentzat,
baina kasu honetan erizainetaz hitz egiten nahi ganez, nik uste horrek asko erredola profesioare bai, eta gero argi dago erizain asko erreta daudela, Idoiak esaten duen bezala, ez? Lanen aizean bitarten askotan eborroma moduna esaten da, baina bai egiten da komentari hori nola utziko nuken edo aldatuko nuken. Eta pena handia ematen dut, zen ikuste dela profesio bat guztiz bokazionala. Eta oso polita. Baina, bai, horrekin esan dezun guztiakin guztiz ados, bai. Erizain anonimoetako batik, akaso izena jarri barko nizkieke edo? Alditxuz inventau. Bai, nola deituko diegu? Alaitz eta Maider. Venga. Alaitz eta Maider ondo da, bai. Alaitz eta Maider. Oain ez da gizein dantzin. Alaitzek dio, osasun publikoaren arira, Tolosaldean ospitale publiko baten beharra ezinbestekoa dela ikusten dugu. Bai profesionalentzat, baita ospitalearekin komunikazio zuzenagoa lortzeko, bai profesionalentzat ospitalarekin komunikazio zuzenagoa lortzeko, baita erabiltzaientzat beste tokietako herritarrek bezalazko kalitatezko zerbitzu baten eskubidea edukitzeko. Erabat, hau inoiz aipatu dugu, Goiuri eta biok Tolosarra gara gainera, eta uste dut hau duela aste pasatxokoa manifestazio erraldoi eta uste Tolosako herriarentzat historiko izan zen horretan, azpimarratu genuen, nik beste nabardurate egin nuen, uste dut Goiurik bat egingo duela honekin, eta da, egon dela, olako joera bat, baina ez dugu politizatu behar, eta da, osasun sistemaren krisia erabat politikoa da, eta erantzule politikoak ditu, beraz, gaia politikoa da, sistema politikoaren defentsa erabat politikoa da, eta ezin esan dezakegu hemen, ez dakit, nolabaiteko ardura lausoa dagoenik. Denok izango dugu, noski, gizarte bezala arduraren zatitxoren bat, alderdi politiko guztiek ere arduraren zatitxoren bat, baina, Osakidetzak Eusko Alderdi Jeltzalean hemen daramatza urte asko, Tolosako udalean Eusko Alderdi Jeltzaleak kudeatu du udaletxea eta komunikazio hau eta sistema osasun publikoaren ospitale hau, Tolosaldeko ospitale publikoa behintzat, izan da horre, eztabaiatu nahi izan ezten eta beti blokeatu den gai bat, beraz. Bai, guztiz despolitizatzea nahiko zaila iruditzen zaigu. Esango neuke gainera, aipatu esun lankide bateke komentautakoa, ez? Azken baten lurralde honetan daukuen osasun sistema, holaixen da ez, da unibertsala publikoa eta danontzakoa. Hori, sistema hori bere hortan ez da kolokan dauen, azken baten da hori gestionatzeko aurrera doian modelua, eta gestiona hau azkenien politikoek itxen dauen zeo zer da. Eta orduan horrek dauko zuzeneko eragina inbertan aipatu zuen moduan, orduan oso zaila da benetan gauza bat eta beste alde batera ustia. Kontuan neukitxe gainera osasungintza erkideguetako erantzukizuna dela, ez? Ez dela gauza bat Madriletik eratorritxa datorna eta gauza honetarako eta gauza txarretarako ez da gauza bat danontzate berdina dela eta maila berdinen dauena. Orduan, netako, da borrate, zelan da, el pintorri lago berrata horre gauzak komplejuak dien diskursuak die, ados nau. Baina, ez da, eski igual bada politizau biharreko zeo zer. Alaitzek, aurreko Maider zen ez da. Gure erizain anonimoetako besteak dio, oso babes gutxi duela erizaintzaren kolektiboak, lankarga gero eta handiagoa dela gizartearen zahartzaroaren ondorioz, eta ez dela indar refuerzo sanitario hori, osasuno indartze hori ez dela areagotzen, eta ondorioz gero eta lankarga gehiago, eta gero eta baldintza eskaxagoetan ari zaretela lanean. Esango nauke gainera, aipatu dozun arazo txar horrek daukola gainera, zutabe desberdinak azkenian eltzen garela topera dala hori, ez, lankarga erraldoi hori. Alde batetik da, zuk aipatu dozun moduan, ez, gero eta gizarte helduegu batera bidien goiaz, horrek ekartzen dauen osasun arazo danekin, eta horre bihar jakienak. Eta aitortza eta babes bebai pentsetan jate gauza importantienetakoa. Azken baten, gure jarduna enfokauta bai egon bieko litzake gaixotasunen prebentziora, osasun hezkuntzara, eta
hori dana biharrezkoa da, baina oinarri batetik. Kontuan euki gauzela, ez, ni etorten hasieran askotan aipatzen dute, ez, sexu hezkuntza dela gure gabeziarik handixenetako bat, baina osasun hezkuntzarik bestauko, ez dakigu erabiltzen osasun baliabideak, ez dakigu benetan zeren aurrean bihar duen arreta medikua, zeren aurrean bihar duen erizainan arreta, ez dakigu ez duzkoelako erakutzi. Ulertu idazu, nik hau gauzak dakit izainan azelako, bestela be, enauke jakin, ez dakigu askotan zapatu gau baten, txixa infekzio baten aurrean baldin manau, nora jobioten arreta hori lortzeko. Baina esaten dutzuetena, azken baten noin bertan gauze goera baten, nun nik nahi dotin komunidadera begirako gauzak, herrira begirako gauzak, hezkuntzakin lotutako gauzak, biharrezkoak izango dienak etorkizun baten paziente aktibuak eukitzeko, nun norberak bere osasunan kudeak eta eraginkor batein leiken, eta ez, osasun egoera, geixa huitzeko berba azken baten osasunana eta ez gaixotasunana. Baina gaur egun da gauz egoera baten nun gure lankide medikuen falta zuzenean eragiten duzkun guri, eta nik egunerokotasunean atendi duten ditut patologia akutu pila bat, ni hasi nitzenian lanien ezienak nikin biharrekuak eta oin badie, baina nik formakuntza berdina dauket. Orduan, hori dana, doia bola erraldoi bat itzen. Nun nik egunerokuan, benetan gurot, osasun hezkuntza mai gainen jarri, horrekin aurrera jentia esi, jentia esan dakoa, jentia aldun du bere osasuna eraginkorra izen deixen, bere osasunan zainketia eraginkorra izen deixen, baina nire eguneroko jarduenen ez daukot denpora ikoritzeko, eta ez daukot errestasunik hori itxeko. Orduan, ja alde batetik ez, keja hori zugana dator ez dagotzulako denporia, eta orduan aitortza hori galtzen zoiaz ez dagotzulako presentzia, besta eta pazientin bizitzen ez dagotzulako eraginik. Orduan, jarreketan duzu izaten jente askondako, medikuak baino maila bat berak duen osasun langile hori. Orduan, oso nekeza da. Beste mezu bat bidali dugu alaitze, gure erizain anonimo horitako batek, eta dio sistema publikoan beste arazo bat badagoela, eta da zenbaki bat garela. Eta eman dakizueke kontratu bat bihar inoiz lan egin ez duzun unitate batean, audio berak nik gehituko nuke, eta egon zaitezke lanean eta bihar zure kontratua bukatu, eta ez jakin, nora letxe joango zaren, eta non egingo izuten kontratua, naiz eta jakin lanean jarraituko duzula ikargarrizko beharra dagoelako. Ez jakintasun, gora, bera, desoreka horretan ere ari zarete, eta ari dira bestelako erizainak ere Edurne. Bai, nik esango nuke gure lanbidek dauzkela bi alderdi, ez? Alde batetik erizain beharra handia dago, ordunzuk erabatea bestea badakizu, kakotxan arten lana izango dezula, ordun alde hortatik daukezu segurtasun maila bat, baina beste alde batetik ez dakizu zelan baldintza izango dien, nun ingo dezun lan, eta nun esaten detenen ez dut esan nahi herrietan bakarri, baizik eta ze zerbitzutan lan ingo dezun, erizaintza oso zabala da, eta toki desberdinetan tokatu altzaizu, formakutza kontinuo bat behar izaten dezu, edo ezin tokita juten zeanen, eta horrek eragiten du, hori alaitza, omaider ez dakizein zan, egitako batek esan duen bezala, ansiedade bat, ez? Osea, da nerviosismo, estado de nervios, ez? Esaten da, denbora guztien daukezu ardura hori. Daukezu alde batetik segurtasun puntu bat, baina beste alde batetik zaude kilikolo denbora guztin. Eta azken finen hori esaten dona, zenbaki batzea. Eta pixkaldotute idoiak esan donakine bai, zenbaki bat izate horrek bai eragiten do, segundan lun lan iten dezun, adibidez lehen mailako horretan lan inezkeo, implikazio maila handia dago erizainana lan horretan, eta zuk hor 2 aste bakarrik lanitek eragiten do zure implikazio maila bajuago izatea. Eta beste erizainengan hankarga gehigarri bat sortzea. Ziurrenik, ez duzulako ezagutzen akaso, zure egin beharra denbora gehiago daraman pertsona bate bezala. Bai, izan daiteke. Egokitzapen konstante batean zaude. Bai. Ez hori bakarrik, Edurnek esaten duenarekin lotuta, azken baten da ez, hori lemailako harretan azken baten ez, horregatik esaten da ez, erizain, familiako erizain eta medikoak gare. Hau da, zuk pazientian bizitzan eskuartze bat eukiko dozu, impacto bat eukiko dozu. Baina, karo, zu baldin bazara pertsona bat, egunero leku batetik bestera dauen, ez da inolako harremanik sortzen, zer esanik bez terapeutiko, ez da inolako harremanik sortzen pazientiakin, orduan, ja konsulta hori oso gotzian geraketan da, eta azken baten izango da, hartu eman bako zeo zer. Eta orduan, hor, ez dutzen portazuzu zenbaki bat izetiarik edo ez, azkenean, pazientiak bihar dauen hori konpontzen da, eta jazta, baina azke, orduan geraketan jakuna da, osasun gintza bat oso pobria, esango neuke.
Osa, ez dauko lasken baten, atzetik dauen teloi atzien dauen hori dan, abiarreskua dan azken baten guk gizarte osasuntxu bat izeteko, hori, bestela, ez dau aukerarik ez dela hori txeko. Eta jarraikortasuna hortarako da bere biziko importantzia dukuntze osar. Ezin dugu alboratu hemen beste hausnarketa bat, eta da sistema publikoaz ari garen honetan sistema pribatuaren interesarena. Referentzia bat hartzeagatik duela gutxi eldiario.esek argitaratutako entrevista bat, Tomas Cobos, Espainiako Medikuen Kolegioko presidenteak, aipatzen ditu ez, krisiaren 3 ardatz, hirugarrenera joango gara, beste eta zerbait hitz egin du, akaso lehenengora, lehen arretaren krisi horri edo ere heldu beharko diogu berriro, baina aipatzen du, ari direla ikusten gero eta gehiago, behintzat Espainiar estatuan, eta ondorioz ego Euskal Herrian, lehen, ez da egite, sistema publikotik pribatura jotzen zuen dirua zuen, eta belauneko ebakuntza bat, kataratatako ebakuntza bat, begitako gauzaren bat, Euskal Ozer, egin nahi zuen norbaitek, akaso autu hori hartzezakeela. Gaur egun, oinarrizko medikuntza zerbitzuetarako ere jende ari dela horrelako joerak hartzen. Eta hor, arazoan norbait pentsa lezake, bueno, baina dirua daukanak egin dezala nahi duena. Ez, arazo asko zaratago doa. Ari garen osakidetzaren edo sistema publikoaren, Espainiar estatuan beste sistema publikoen ahultze horretan, dinamika horrek ekarriko du gero eta ulagoa, gero eta txiruagoa, eta azkenean gero eta estatu batuetako ereduatik, nolabait referentzia igual ezagunena, sistema superkapitalista sanitarioaren referentzia gertukoena estatu batuak dugulako edo ezagunena, gero eta handik gertuago egotea. Ze erreakzioak askotan horixe dira, gaizki zaudete, baina gaizki egoten jarraitzen duzue. Eta hor lehen aipatzen dugunez, ardura politikoak ere egon behar dute. Oraintxe, zuek ezagutzen duzuenean, osakidetzari dagokionez, kudeaketak gero eta prekarizazio, gero eta baldintza okerragora eraman du sistema. Bai, guke daramakigu lanen osakidetzan nahiko urte gutxi. Alderatuko bagenu gure lankideekin urte gutxi, baina nik beti entzun izan den, nola osakidetza oso punteroa izan den, nik Katalunian ikasi non, karrera, eta askotan eredu bezala osakidetza esaten zen. Material aldetik, edo mediko aldetik, edo dena delakoa, esaten zen, ni gaur egun ez dut hori nabaritzen. Eta pena handi bada, ze azken zuk esaten dezuna, ez, dirua daukanak esan daike, nik ez dute 3 hilabete itxoingo bela honetik operatzeko nik dirua dauket, ordaindu ingo dut, eta horrekin aurrea. Eta hola, poliki zulok tapatzen juten geha, baina azken finean hori ez da helburua ez da dirua daukanak operatzea eta bestek 6 hilabete itxoitea. Ez, Ido? Bai, esango nuke hori gainera oso lotuta dauela baita, egunerokotasuneko jardunien baita, ez? Ze aipatu dituzun horreik askotan interbentzioekin doiaz lotuta, ez? Ebakuntza konkretuak bihar dituzu eta hori. Baina nik egunerokotasunean bebai ikusten dut jendeak bere diabetesan kontrola adibidez Nafarroko klinikan eroaten ditunak. Eta azken baten da, zeure ambulategi izan, zeure lehen mailako harretan, zeure erizainakin eta zeure medikuekin egin lizken gauzak, beste, ez, askoz gehiago patologizatzen die gainera alde batetik, eta ez, eruan biozu beste leku batera. Orduan, egin baten da guztiz hori, ez, azken partxiak tapatzen fatia, ez, baliabide ez batzutatik izen lehizkena medikuntzako personala falta, erizaintzako personala falta, azken baten guk lankidetzagatik egunerokotasuneko jardun aurrera eta erabi hor dozu, eta etaraten dozu, fulano faltau, ero ez. Eta hortan gabitz, gure borondate honez, gainetik datorren, eta bera etorten dabilen modelo eredu baten, petatxuak jarten egunero, gure borondate honetik, lankidetzagatik, eta ez ikustiarren lankideak fatal, eta hori da, holan eteraten da aurrera lana, esango neuke egunerokotasunean. Da, ez ustiarren, ez pazientiak erortzen, ez lankideak erortzen, baina azkenean borondate on hori, kantza dutzen da. Eta orduan ezin leike dana oinarritxu, eta esatia, horren ondorioa ataratzia, bain ditugolako bilerak eta holaxen, eta gure gainetik dauzen pertsonak ikusten daue gugan dauen motivazio falta hori. Baina gure motivazio falta hori ezin leike guri azterketa batein bakarrik konpondu.
azken baten da gauza bat oso komplejua eta engranaje pila bat ditxuna, eta nik uste dut era orokor baten landu biharreko zeu zer da, ez da bakarrik esatian niri, eta zuek segat izaseolako triste, segat izaseolako enbajon nauta zeuen lanakiko, hemen aipatu ditugu gauza pila bat, orduan, ez da bakarrik niri ekartia zeu zer ni egunero irribarre batekin ingo dostana lanera fatia, hortarako dauz nire lankideak zorionez, ez dakit, ez, horgatik noia posik lanera. Baina gero dauz beste gauza batzuk, ez dauzenak nire esku konpontzia, eta nire esaten dututena, ez da nire nik lan itxeko dauketen borondate honez konponduko. Ordan, peteta jate enfoke oso pobre bat alde horretatik. Adibidez hemen Maiderrek dio, nire gaztea naiz eta ez daramatzat lankide batzuk daramatzaten urte kopurua, baina badakit esaterako osasun arretan, nola dio? Familia medikuek osasun arretan ematen duten ratioak duela 15 urte ez zirela ez da gertukoak. Eta ikusi behar ditugu ordezkari politikoak esaten zerrendak ez direla onditu ez dagoela horren daturik dakigunean lehen askoz gutxiago tarratzen zutela behartzen zita bat emateko. Hori guztia bizitzen ari gara eta gu baino helduagoak direnek askoz referentzia gehiago dute, baina nik 7 urte eraman da Osakidetzan ere horren aldaketa ikusi dut, aipatzen du berak. Beraz, ez edurnezuk aipatzen zuen hainbeste urtez, baina gehiagir ez da behar jakiteko hobeto egon zaretela. Hobeto egon zaretela zuek diot, eta hobeto egon garela gu, herritar bezala. Claro. Duela ez hainbeste ez, lagun batek kontatzen zian, deitu dut, katarro kronifikatu bat, edo, buelta ematen ez duen, eta ez dakit pneumonia, o bazpadeta, eta mandiate ordu hemen nik 12 egunetara. Ez padotzu erantzun, tranquila, erizainak ikusiko tuta berak erraldotzun konpondu, ez da geizki. Hori ere gertatzen ari behita? Hombre, bai. Hori da egunerokotasuneko arazoa, arazo handixenetako bat esango neuke, ez da, zuk herritar moduen arreta medikoa bihar dauen zeo zer hartatzeko txanda eskatu, baina medikoak ez dauko txandarik. Eta naiz eta telefono hartzen da benak seguramente badaki, hori, badaki naiz eta igual ez leuken jakin biharko, porque telefono hartzen da benak azkenean administratibatan pertsona bat, ez da osasun langile bat, eta euren gainean be jausten da erabaki asko hartzeko derrigortasun bat, nun ni txapelak entzeku eta egunerokotasun, nire jardunean bera egiten dau, eta askotan asarretu nahik egoera batzungatik, baina eurek dauken lana guztiz aitortzekua da. Eta hori, gugarna etortzen dira askotan, patologia asko, badakigunak guk ez daukoela inolako esku hartzerik hortan, ez dalako ez gure lanbidean kompetentzia, baina askotan itxen dugu alduena, pazientia lagunketiarren berriro esaten dutena, berriro zuluak tapate hori. Orduan, eta punto interesgarri bat aipatu dela pentsata jatoin, herritarren papela aipatzen duenean. Importantia da, ez gu langile moruan gu antolatzea eta guk aldarri batzuk kalera eteratzea garrantzitsua da, horretarako dago aste honetan deitzuta 2 eguneko greba, ostegun eta ostiralian. Baina hori, herritarren babes barik, eta herritarrek euren keja horreik benetan zabaldu eta aldarrikatu barik, ez da gauza handirik lortzen. Ez, oina adibidez ikusi izan dugu ambulategi geixenak, lehen 8 arte zabalketan zienak, eta zure medikua atzaldeko 8 arteko arreta horretarako eskubidea baseukatzen be, oina geixenak 5 arte muten da. Eta ni pentsata jate herritxarren partetik ez dala, keja inbeste egon, edo niri gustako jatena baino geixau, niletako langile moruan horrek suposatu dauen aldaketan lan jardunakiko, eta gero pentsata jat faltan botatzen dutela, seguramente keja horrek egongo die, baina gero baliabideak bestakitzen bateraino erreixak dien, paziente edo herritar batentzat horreik luzatzeko, baina garrantzitsua da. Eta askotan edelen edurnek aipatu den moduan, keja horrek gure gana heltzen jaku ados, haoz barkatu, baina gero biharrezkoa da horrek formalizatzea eta gorputz bat emutia. Hor geratzen da. Asarraldi baten, baina ez da. Bekintzak berak nota bezaintzen, norlanean, nota bilantzen. Arratsaleko 5 bueltan ditugu eta laizte erazken ordukoaren bila ere salto egin barko dugu naiz irratiaren estudio zentraletara. Uste dute arratsaleko 6ak, 7ak eta 8ak arte jarrai genezakela osasun sistemaren gabezien eta erizainok pairatzen duzuen egoeraren inguruan solasean, baina radiografia orokor bat behintzat atera dugu, naiz eta radiografia
zera, kazetariok egin du. Erizainon laguntzarekin balin bada ere, hemen ere zuruak estaltzen ez dute gabiltzan. Idoia Edurne, mila esker, baita WhatsApp bitartez eta eranonimoan gurekin egon zareten beste bi erizainei, Alaitz eta Maider izenak, jarri dizkiezu egun arren atzean, baude benetazko izenak eta benetazko egoera ere pairatzen dutenak, beraz, lagoi eskerrak, ez dakite ondorio modura, borobiltze aldera, Edurne Idoia, zerbait gaineratu edo azpimarratu nahiko zenuketen. Nik esango nuke, ez dakit, gauza aldatu beharra daola, eta nahi pertsoneki pena handi ematen ditela, desan den gauza guztietatik, pena gehien ematen ditena da, erizain askok bere lanbidea utzi nahi izatea. Esan deten bezala irutzen zaitelako oso garrantzitsua, gizartean oso garrantzitsua dalako, oso lan politia dalako, oso aberasgarria, askotan oso gogorra, baina oso aberasgarria da, eta gustoko litzaidake, arrazoi askoren artean hori da bat, egoera aldatzea horregatik. Behar deulako pixka berriro sentitzea, maite dezula zure lana eta pozik zaudela zure lanekin, ez? Eta horrei lotuta baitxa ez bakarrik gure lankidea, gurek lanbidea maitatze hori, bezik eta guk be aitortza bat lortzia, esaporate horregatik itxen duen lan politx eta sail horrek benetako aitortza bat eukitzia gizartean eta apurate egokitzia merezio, ez dakit, aitortza hori jasotia esango neuke. Edurne Aran eta Idoia Sánchez biei mila esker, eutxi horri, eta jarraituko dugu, behar den momentuan eta egoera honen berri ematen jarraitzen. Eskerrik asko. Keep calm and bigarren kafea. Arratxaldeko 5 eta 2 minutu, bagoaz azken ordukoaren bila naiz irratiaren estudio zentraletara. Xabier Kreuet, arratsaldeon. Barkatu Xabier, segundu bat. Musika gelditu zean ezin entzungo zaitugu. Orain bai Xabier, arratsaldeon. Arratsaldeon Inigo, arratsaldeon entzule. Ikerketa eta zientzia arloen balioa defendatu ditu Eneko Goia Donostiako alkate eta postuan errepikatzeko lehian den EAJko hautagaiak, esanez lan egingo duela Gipuzkoako hiriburuan sektoreok areta estrategikoagoak izan daitezen. Donostia zientzia eta ezagutzaren munduko elitean kokatzeko bide horri bat proposatuko duela jakitera eramandu Eneko Goia berak. Gure konpromisoa da urrengo legealdirako ibilbide horri bat jartzea abian udaletxetik hori egiteko. No da ibilbide hori alde batetik, aztertuaz, zeintzuk diran dauzkagun azpiegiturak, zeintzuk diran dauzkagun agenteak, enpresak, ze mapa daukagun, nun gauden ondo, nun gauden hobeto, nun gauden gaizkio, eta bigarren pauso bezala indarguneak detektatuta, horietan bide ematea proiektu berriei gure hirian. Politikaren hildotik jarraituz, Patxi Lopezen agintaldian kontseilari izandako Gema Zabaletak EH Bilduren kanpainarekin bat egin du, zaintzaren arloan jauzi kualitatibo bat aldarrikatzeko. Usurbilen egindako agerraldian zaintza lehen mailako zerbitzu publiko gisa tratatu behar dela. Defendatu du. Bestalde, Marisol Garmendia Donostiako osoko bilkuran azken 4 urteetan PSren ahotsa izan dena, alderdi sozialisten zerrendaburu bilakatu zen Donostiako alkate gaitzarako. Orain hauteskundeen kanpainaren inguruan murgildua dabil planteamendu eta kanpaina propio bat garatu nahian. Nafarroara goaz, Nafarroko autogobernua defendatu behar dela irmoki adierazi duelako, gero abaik, Usue Barkos diputatua. Y es importante recuperar una presidencia que sea capaz, con lealtad, con diálogo, pero con firmeza y con valentía, decir no cuando toca decir no en Moncloa, en Génova o en Ferraz. Decir no cuando toca decir no. Trabajar con solidaridad sí, pero llamando a la firmeza en los intereses de las navarras y de los navarros. Sektore ekonomikora egingo dugu salto oraingoan. Maiatzaren 23an, 24an eta 25ean Barakaldon gailurra egingo du Munduko Bankuak eta Euskal Herriko Eskubide Sozialen Karta, EH Kapitalari planto, jauzi ekosoziala eta beste hainbat eragilek hainbat ekimen antolatu dituztelako. Munduko Bankuaren topaketa horrek erakunde honek pobretzearen eta larrialdi klimatikoaren gainean daukan erantzukizun zuzena berdez estali nahi duela salatu dute. Era berean Innovate for Climate izeneko gailurra hau energia lobbyen estrategiaren barruan dagoela, nabarmendu eta negozio berdeko nitxo bat sortzeko helburua baino zuela adierazi dute. Euskal Errepideetan autopilaketak istripu baten ondorioz, 8an 120 kilometroan Bilbon, Kantabriako norantzan. Besterik gabe arratsaldeko 6etan izango gara bueltan informazio gehiagorekin, urren arte.
Eskerrik asko Xabier Kreuet, esan da bezala arratsaldeko 6etan, informazio gehiago hemen naiz irratian, eta guk bigarren kafean aurrera egingo du oraintxe. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Heriotza biziaren erabateko eta betirako amaierari deritzo. Bizitzaren hasierari garrantzi handia ematen diogu, polita izaten da dena, baina amaierari beldur diogu oraindik. Gaia tabu moduan dugu gaur egun ere. Filmetan iluntasunak adierazten du heriotza. Gorputza ematen zaionean kapa beltza jantzita eta sega eskuan agertzen da. Heriotzaren iluntasuna, heriotzak dakarren tristura, hori guztia ezaltzen digute liburuetan edota kantetan. Beldurra eragiten digu heriotzak. Gaia tabu moduan ezagutu dut nik txikitatik. Zaila egiten da haur bati familiako norbait hil dela azaltzea. Eskolan edo gelan bertan maskota moduan izaten ziren arrainak hiltzerakoan adibidez ezkutuan kentzen zituzten askotan, edo toki hobean daudela esan eta listo. Milaka eta milaka modutara ezkutatzen diegu aurrei ulertuko ez dutelakoan. Antzuolan ordea hori aldatzea erabaki zuten duela urte batzuk. Aurrekin txikiak direnetik heriotza landu eta horren inguruan hausnartzen dute. Maila ezberdinetako aurrak elkartzen dituzte gaiaz hitz egiteko eta azken hilabeteetan hilerriak nolakoak izan beharko luketen ere landu dute haiekin. Baina aurrek honen aurrean duten ikuspuntua jakiteko eta bidea nola egin duten hobeto ezagutzeko ona ekarri ditugu Antzuola Herri Eskolako bi irakasle. Ongi etorri bigarren kafera, Nekari Barrio Iturrasbe eta Josune Jimenez Bilakasten. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Bueno, pixkat hasteko bai nahi nula, kokatzeko zuek zenbat urte daramatza zuen Antzuolako Herri Eskolan bertan lanean eta ea lehenago jakintzen duten honen berri heriotza lantzen zutela bertan eta... Bueno, ni oindala 12 urte, heldu nintzen Antzuolako eskolara, baina hau izan eurekin lehengo harremana. Oindala 18 urte, 2005 urtean, Antzuolako ikastola neuala lanian, irakasle batzun istripu bat izan zeben, autoistripu bat, eta, 3 irakasle hil ziren, 2 irakasle oso larri egon ziren, eta momentuaretan ikastolan gendenok hezkuntzatik laguntzarik ez ginen jaso, eta ezekigunez errein, lagun baten bitxartez, harremanetan garreinen Antzuolako 2 irakaslekin. Eta eurak izan ziren, bidia pixkal dagoendu soskuenak itzen. Eurak 2005 urtetaz ari naiz, baina eurak 80ko hamarkadan hasi ziren heriotza gaia pixkat eskolan tratatzen. Aixo, nire kasuen, ni oindela 11 urte aiego nintzen Antzuolako eskolara, eta egizezan aurkitu nintzen egora diferentiekaz niretzako barriza zan gai hau, eta poliki-poliki han sinisten zuten nan arabera eta heriotzan inguruan lantzen zien modueta zenpapatzen joan nintzen. Eta nolakoa da batean hori gela berrietara iristea eta irakasle gelan, suposatzen dut aipatuko zizuetela edo gai hau horrela eta horrela lantzen dugu,
prozesu bat eman beharko zenuten momentu hortan, ez da? Bai, bueno, prozesua bere egunerokotasunien ematen da, ezta? Gu geletan ez gare bakarrik, tutoriak ez gare bakarrik, eta garai hartan ez geunden bakarrik ez da, eta akonpainamentu bat geunkagun, gaian jantzitza zegon jendiana. Bai, eta onduan, egunerokotasunien onduan egoten zielez, bueno, junginan jazten, lehen esan dute moduen. Eta, bueno, prozesua, bueno, badakidanez, ikusi dudanez, bi bide edo lantzen dituzue prozesu honetan edo lanketa honetan, batetikan prozesuan laguntzen diezue, eta bestetik, bueno, egunerokotasunean lantzen dezute, ezta? Nola izaten da hori? Bai, bagor, guk oso garbi daukagu heriotza ematen danian, ez? Maitxe duzun pertsona batena, maskota batena, gure lana dala umien onduan egotia, familien onduan egotia, laguntzia, ez? Bide horretan, laguntza eskaintzia eta akonpainamendua itxia. Baina ez dugu ikusten danik heriotza lantzeko momentua, bezik eta akonpainatzeko bakarrik. Eta bai ikusten dugu gero egunerokotasunean eta naturak emuten dauzkun aukerak aprobetxauta landu aldala heriotza, sentimentuak eta emozioetatik distantzia badagoenian. Bai, gehitziaren gauzatxo bat, azken batien heriotza berez galera bada, hainbat galera bizitzen ditugu gure bizitzan zehar, eta aurrek be galerak jasaten dituzte. Beraz, guzti honetan sentimentuen hezkuntza oso importantia pentsaten da asko. Zentrauta eriotzan gaizen, jaiotza eta eriotza ulertzen dugu txanpon bereko alde bizek diela, bai? Orduen bizitzaren parte da eriotza, oso importantia pentsaten da asko gai hau geletara eramatie, umien gana eramatie, ez da? Ez da gure bizitzan gertabaldan galera bakarra esan dugun moduen, baina bai da galerarik mingarri zena, eta bai da galerarik atzera ezinena, ezta? Orduen ondorizuek izan aldie, bueno, bizitza pertsonalian erainitzen dozkuenak. Beraz, presente dagoen gai bada, eta honi heldu behar dotzagun gai bada eskoletan. Egize da, bueno, honekin pixkat paradoja, gizartia berez paradoja baten bizi da, ez? Batetik gizartien ez, zahartzera guzen einien, nahi dugu bebai ez da, gaztetasunerantz edo mantendu bizirik ez da, baina beste alde batetik eriotza hor dago, eta hor paradoja horretan mobitzen gara ez da, eta beste arrazoi bada gaizeri heltzeko ez. Gizartin bebai zahartze prozesuen luzapena ez da, kezkan dizera egiten dau, ontsek aipatu duten honen gaitzik ez da. Eta, bueno, egize da, osasun arluen bebai, aurrerapenak emoten da, zainketa aringarri zen inguruen. Baina, bueno, eskoletan, bueno, guk behintzat eskolan horri heltzen jau bebai, bueno, bizitza eriotzakin batera, hezkuntza integral bat aurrera eramaterakoen. Eta, aipatu ezun bezala, galera horiek, bueno, mingarriak izaten dira, bai aurrentzat, bai familientzat, nolako harremana dezute familiekin horrelako akonpainamentu bat egiteko? Normalian, bueno, eta guretako importantiena da, familia beti errespetatzia, ez da? Eriotza gertatzen den momentu horretan, onduan azaltzia, eta beti errespetatzia eurak nahi dabena, euren sentimentuak, eta beti, bueno, baditzugu protokolo batzuk, eta horrek bideratzen ditugu, baina beti familia da erabakitzen dabena, ze bide hartuko dabe. Gisa da, nik 12 urte hauetan bai, egarri dutela diferentzia bat familiekin, eta hasiera baten, eriotza hitz egiten hasten ginenian geletan, edo zerbait gertatzen zanean, eta gelan lantzen zanean, familia batzutan bilurrak ez da, ama, gero bilurrak eukiko ditxo, etorriko da etxera bilurrez, pentsauko da bilin bigarela, normala da. Eta urtiekin, bai egarri dut, gisa da, 12 urte hauetan eriotza desente bizi izan ditugula Antzola herrixan, eskolan baitxa, eta aldatu inda. Familiak oso gertu sentitzen ditut eskolatik,
Eta nik uste dut hor eriotza hitz egiteko modua eta aldatu dela herri mailan baitza. Aipatu bezala, prozesuan akonpainamentu lan hori egiten dezuten moduan, egunerokotasunean ere normalizazio bat bultzatzen dezute ez? Nolakoak izaten dira egunean sortu daitezken badudak edo? Bai, apur bat lanketa honen helburu nagusitsuak izan aldie, ez? Galerak, sortzen da bezan minak apurbet kanporatzi ez, berbaitzi ez, da? Sentimenduek identifikatzie, tristura, amorrua, atxekabea, angustia, beldurra, kulpabilidadie, bakardadie. Gero baitza hausnarketa bat bultzatzie umiengan, ez da? Ze hau taldian hitz egiten dan gai bada eta umiak asko aportatzen dabe, bai eurek dakizienetik aportatzen dabe. Eta hor heldua egongo da pixkat jasotzen ideia guztizek, ze balizkoak die ideia guztizek. Baitza galera ez, bizitzaren kontzientzia sendotzeko aukera politza da. Beste puntu bat izan alda ez, kultura desberdinetan bebai, eriotzaren inguruen dauzen oitxurak ezagutzia bebai, hori be ekartzen dugu geletara. Eta baitza gizakizok hilkorra gara, biziduna gara, hilkorra gara eta hilkortasunaren kontzientzia hartzea bizitza bera baloratzeko. Eta horrek izango zien guretzako helburu importantiek. Zerekin aurkitzen gara, egize da, honek danak, gu ez gara llega antzulara, hau dana jakin da. Guaioa antzulara eta momenturen baten gaiza aurrean jarri aukera auki dugunin aurrean jartzeko, zalantza, beldur, ez jakintasun, zelan adirazi, ze hitz jarri, zer atara, zerrez, horrekin topau gara. Antzulara. Aigora horretan aurkitzu garen ez hitzaio horrekin aurkitzu gara ez da. Eta ontaz, jungara geldik-geldike, ontaz jabetzen edo, onduan eukido guzenak hau transmititzen, segurtasun baten barruen jasota eta holan jungara enpapatzen. Alan dabe sinisten dugu, lehen esan dugu moduen, gaia denez, bizitzarako eta hezkuntza integral bat nahi badugun eta hala hezkuntza legeak hala jasotzen daube bai, heldu beharreko gai badala eta horri heldu behar izan dotzagula. Amarrak dira ta mezu batek izozu egin nau. Ez da egia ezin egiteke izan. Maikari zer egio gitu izan ez da? Bai, egunerokotasunin lehen aipatu duzu, ez da egunerokotasun nola eramaten dugun hau aurrerantz, egunerokotasunien naturak eskaintzen dozkun edozein elementu baliagarrize izaten da, ez? Aurrek ekartzen dituzte eskolara hainbat eta hainbat gauza, ekartzen dituzte izaki bizidunak, ekartzen dituzte argazkizak, ekartzen dituzte bizipenak, ezta? Adibide konkretu batzuk esatiarren, ekarri aldabe karakol batzuk adibidez, eta eskolan eukitzen ditugu, eta karakol horrek, zer egiten dugu horrekin, eurek esaten dozku, zer egin karakolekin, ezta? Zainketatik juten da, ikusi nolakoa dian, eta hor tartian gertabaldia eriotza, ez? Edo bitxuak ekartzen dituzte,
edo eta ekartzen dute txakurtxo, euren maskotan txakurtxoa hildala eta haren argazkiza. Bueno, edo zina hitzak erabil aldugu gaiari eusteko. Inkluso aurten txoritxo bat agertu zen eskolako terrazan hilda, kristela jota eta hilda, eta bueno, txoritxo hori berabili gendu, geletara eramateko eta ikusteko zer pasatzen dan txoritxo horrekin. Umiak behatzen dabe, galdetzen dute, galdera asko itzen dabe, eta egiz esan, galdera guztizen erantzuna ez dugu eukitzen guk, ez? Baina hori be lasai esaten dugu, ez? Dakigunan aurrian hitz egin aldugu, eta galderak ez badakigun erantzuten, bueno. Entero hain beharko eta... Eta, Josune, aipatutako galdera horiei erantzuteko batzuetan beste adinetako jendearen gana ere eramaten dituzu ez da? Bai. Normalian, guk ez dakigunean erantzuten, edo beste erantzuto pauna izan, beste eskolako ikaslien gana joaten gara. Adibidez aurten, 4 urtekoei pasau jakue eta txakurtxo bat hil zan, gelako batei, eta gelako batek esazatzen, lasai egoteko magia inda berpiztu ingo zala. Eta eta hori alan da, osuek uste dozu, eta bai, eta justo, 4. mailako ikasliak, magia gai euki dabe, eta zan notzen, badare, aditu batzuk eskolan, magia asko dakixenak, eta momentuan, pasillotik igo ginen 2. pisura, solairura, eta euren gana joan ginen. Eta galdera egin, eta batzuk esaten zen, igual edo igual ez, edo euren artean harreman horrek eta konpartitzea pentsatzen gau oso interesgarria da. Guk erantzuna ematia baino beste ikasleen batzutatik jasotzen duen erantzunak aberetzagoa dielako. Jone, badakizu? Esan? Nere eriotzarekin eduki nuen lehenengo hartu emana izan zela gure klaseko tortoka Pikachu hiltzenean. Hori izan zen lehenengo aldiz eriotzaz hitz egin nuela, ze ordura arte etxean ez zidaten aipatu, ez dakit ikusten nituen marrazki biziduenetan, norbait hiltzen ote zen, edo ez, baina ez dut gogoan eta bapatean, nahiko txikia ginen, baina genuen dortoka bat, gelan Pikachu izenekoa, eta hile egin zen, eta hasieran hori lo zegoela esan ziguten, baina loarenak ez zuen asko iraun, eta orduan kontatu ziguten, hile egin zela, eta hiltzen zarenean zer gertatzen den, eta beti orain hileta bakoitzera juten izenean, burura etortzen zait Pikachu gaixua. Bai, Nik esango nuke, antzeko zerbait bizitu nola, niko gogoratzen dut arrainak genituela gelan, bi arrain, noski Dorietan izena euki behartzuten, eta bapetan ez zauden. Niko gogoratzen dut, beti gelan zauden, jaten ematen genien, baina bapatean baditut oroitzapenak, momentu batetik aurrera arrai horiek ez zeudela. Eta bai aurrerago pentsatuta bai izan dela, seguru aski hilko ziren eta lehenengo mailan ginen eta zuzenean kendu egin zituzten, aprobetxatu beharrean hori ikaslekin lantzeko. Eta bai ikusten dut agian eskoletan, nik zuen berri jakin nuenen izan zela zerbait oso polita iruditu zitzaidana eta benetan iruditzen zaidana beste eskoletara ere eramateko beharrezko zerbait dela, ez? Heriotza bada tabu gure gizartien kosteitzen da, berbaitzi kosteitzen da, baina kosteitzen da beldurra gaitzik edo igual umien kasuen ez da, gertau alda umiei ez kontatzie pentsat ez sufriarazteko, pentsatu aldogulakon, berape txarto pasauko dau, eta ez dugu nahiko sufriaraztie. Baina ikusi ze bi adibide politz kontau dozuen, bata akordatzen da bere dordokana, ondino be, eta bestiak ez dakiz zer pasadan arrainekin, eta desagertu india. Azalpen bat, interesanti izango zen, ez da, beharrezko ebe igual batzuntzako bai, ez da. Bai, nik uste momentuan ere ez ginela oso kostiente izan, ez, eta, klaro, nik gerora pentsatuta bai etorri zaidala,
segurazki hilko zien eta eraman egin zituzten gelatik eta listo. Claro, ni momentuan oso kostiente nintzen izan ze, nik ez daukat oroitzapenik inork gelan hilda ikusi zituenik. Orduan ziurreneko izen batean edo kendu zituzten eta listo. Baina zela aukera oso polita eta galduztena. Nik ez daukat horrelako animalien edo izaki errealak esango dut, horrelakoa oroitzapenik, baina bai daukat oroitzapen bat oso buruan, eta oraintxe begiratut pelikula zeurtekoa den, eta da Kolmillo Blancoren pelikularen hasieran, Kolmillo Blancoren ama hiltzen dutenekoa. Nik 5 urte pasatxoan euskan orduan, eta oso gogoan dut, irudia, etxeko salan, nola ginen, sofan, garbi ikusten dut buruan, eta pelikula izan da, oso polita, ez da egit, Alaska edo zingurutan dan, mendi elurtuak, antxe, eta bapatean, iztari batek tiro egiten dio, 8 bati eta 8 horren, horretxe eta gertzen da Kolmillo Blanco, ze berez, ez dute spoiler askorik egingo, baino. Ja, egin duzu? Irugarren minutuan hiltzen dute berama. Bambiren ama hiltzen den bezala. Hori ez egit. Eta hoiek negarrak eta ezin lasaitu hartu horrekin, ze, nire buruan etzan sartzen eta olako modu bortitzean, iztari baten eskutan, kumea bakarri geratzen dela, ez pentsatzen dut kume horrekin empatia egiten duzula posturte dauzkazunean, eta bai oso gogorra, baina ikastetxeari dagokionez, akaso ja, kuadriako baten, ikastolako lagun baten, eta gaur egun kuadriakoa den baten ama hiltzen, baina nik uste guk ja orduan, 10-11 urte izango genituen, eta ez dakit zelanketa egin genuen ikastetxean, ez daukat horren oroitzapenik. Gogoan dut, etxera nola iritsi nintzen notizia jakinda, halako irudi batzuk ere baditut, baina gero ikastetxetik ze kudeaketa egin genuen enuke jakin osaten. Nik agian, somatu nula falta ere, nik nire lagun bat hiltzen guk LH6 mailan ginean edo, etzegoen ondo, genekien etzegoela guztiz ondo, baina ez genekien ere zer zeukan, genekien zerre pasazitekela baino ez, eta batean agertu ziren esatea, irakasleek ere etzekiten oso ondo nola esan pertsona hori hiltzela, eta bai gogoratzen dut hori, gogoratzen dut baino pare bat zarrago, urte pare bat zarrago zen neska bat ere kotxe istripu batean hiltzela, eta hori oso zaila izan zen irakasleentzat, beraientzat guri nola esan, nola aipatu, eta gero egia dauke genitula egun batzuk hori ondo tratatzeko, eta baino zaila egin zitzaien, eta gian formakuntza horiek ere beharrezkoak diela iruditzen zait. Ispiluaren aurrean margotzen zaren bakoitzean, orduan zeu zara izpide, zeu zara laudorio. Eta, normalkuntzaren aritik tiraka, herrian bertan hasi zeate gogo eta prozesu bat eramaten etorkizuneko hilerriak nolakoak izango diren, eta nolakoak izan beharko luketen agian tratatuz, eta aurrak ere sartu dituzue horretan, ez da? Bai, aurten Antzolako herrira, nire erkiaga etorri zan, herri mailan gogoeta, eta talde lan batzuk itzen, eta eskolara etorri zan baitza, bere proposamenakin, eta guri pentsatu jaun ere itzen daben lan, eta guk itzen duguna bat datozela, oso errez integratzen dienak, eta gure egunerokotasunean oso erreza pentsau jakun itxeko, eta hasi dira aurten 4 urteko ikasliak justo txakur bat hildalako gelan, eta eriotza eskuartian zebiztela, hasi zien, pentsau zeben herriko hilerrira joatia, eta irte eratxoain zeben, bizitau zeben, eta bueltan galdetuen jaun, ze gustau jakuen, zer ikusi zeben, eta esan zeben, zebala pixkat abandonauta. Kristalak, plastikoak lurretik, pixkat itxusi azala, falta jakola, beste zerbait, orduan esan jaun, beraien ustez, zer gustago jakuen egotia. Eta, kriston ideia zaparra da. Lehengo esan zebena, brilli asko. Egia da, eski hain grixak, hainbeste harri eta... Kolore asko, izarrak, tximelekatak, marrazkixak, olako pila bat. Gero komentatzen zeben, sarreran arbola luze bat,
naizebanak zeruraino iristeko. Zebolilla. Bai, beste batek aipatzen zeban, sarrerako atian bihotza handi bat egon bizala, ze barruan darena gure bihotzetan darelako, orban, bihotzetara sartzeko moduan, beste batek esaten zeban, hilobixak, baina ez bakarri pertsonen dako, maskoten dako begomiako ziela, egomiko zala musika, maixak eta olkixak jateko, oso importantia, ze gehiago esaten zen, musika begomiko zala, ideia pila bat, oso politxak euki dituzte. Hor bildu zituzten ez, beste kulturetako eriotzaren kudeaketako ezaugarri batzuk, janariaren asaterako, hori hainbat kulturetan egiten da, musika oso presente, ospakizun modura ospatu urte muga, eriotz muga horiek ez, horrelakoak izaten dira ez? Bai, hortik, baina 4 urteko umeak izan dira, azkenian, bai hitz egin da, eta eurek bizi izan dituzten esperientzietatik, ekarri dabe, eta euren nahi xaue bai. Eta, ez dut duet esan, baina piztina bat eskatzen zegoen bertan, Guk dana udaletxera helarazi dugu, eta baina, hori jolas parkia baitxa bertan. Bai, igari loekoana, ian... Ez dut oso ikusten, baina brilli eta musikarena zoragarri iruditzen zait. Bai, eta guk ospatzen degula dena maiaren inguruan, egia da jateko tokirik ez egotea berezia dela ez, eta agian idea polita da. Ziurrenik ez dut esango, baina herri honek kristautasunera eraginik gabe, akaso beste modera kudeatu izango zuken, eta janak eta beste indar batu izango zuken, gaur egun beste kultura batzuetan dun bezala, bai. Berez nire kekarri zeban proposamena eta kausalidadez gure eskolara llegauta, helburua da izango litzake herrira zabaltzia, guazen hitz egitera eriotzaz, aitzaki hartuta hilerriaren nolakotasun hori, eriotzaz hitz egiten, da. Bukatzeko nik eskerrak eman nahi nizkizuela ona eriotza bera ekartzeagatik, ze nik uste hemen ez genuela eriotza landu lehenagotik, lan handia eta ederra egiten dezutela ikastetxetan, eta espero dut beste ikastetxe batzuetara iristea gaur hitz egindako guzti hau, eta ea hilerria brilli izatera iristen den nahi zaiteintzat. Eskerrik asko ona etortzeagatik Nekari Barrio eta Josune Jimenez. Zeueri. Josune Jimenez eta Nekari Barrio agurtuko ditugu, baina eriotza izpide izango dugu urrengo minututan, oso urrunetik baldin badare, gaurko egunez hiltzelako entzuten ari garen ahots honen jabea Bibikin 2013 urtean askoz iraganekoa da kantu honen sorrera. Joan behar dugu, hain zuzen ere, 1951 arte Rick Darnell eta Roy Hawkinsek sortu zuten blues ezagun hau, Bibikinek 1960 ezagutzera eman zuena eta ezagun egin zuena, baina orain entzuten ari garen bertsio hau berriz duela urte gutxitakoa da. Bibikin eta Tracy Chapmanek elkarrekin egindako kantu aski ezagun honen bertsioa, The Thrill is Gone entzuten, egingo ditugu urrengo minutuak, herri urratxerako bidaia abiatu horretik. Baby, it's gone
da ohiko egia, Tracy Chapman entzutea blues doinuetan eta ahotsa horrela urratzen, baina ederki moldatu zen bibikinekin kantu hau osatzeko, The Thrill Is Gone osatzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Haize zahakarrak paper apurrak mugitzen dituen bezala, jira eta bira, horrela ibili ginen atzo senperen, dantzan. Musika eta festarako giroa bazegoelako, herri urratsen, Ipar Euskal Herriko ikastolen jaiaren 40. urte hurrenean. Sua maite dugu akelarren beroan, emekin dartxu luzakarren goxoan, Bizitzaz blai ditugu begiak, abestu zuten Neomak taldeko neskek Arabaguneko estenatokian, eguneko euri zaparra da bortitzenaren unean. Sasi guztien gainetik, laino guztien azpitik, oiokatu zuten xutik taldekoek, lainoak pixkanaka desagertzen hasi zirenean, eta aurreko eguneko urduritasunari aurre egin, eta jaia mantentzea erabaki zuten adoretsu hori ikeinu eginez bezala, eguzkia atera zen Sutagar eta Zetaken kontzertuetarako. Euskaltzale asko elkartu ginen atzo senpereko lakuan taloak jan eta kamisetak erosteko, baina eguraldiak erabat baldintzatutako edizio honetan hori etzen nahikoa izan. Elkartasun deialdia egin dute antolatzaiek, sehaskak dirua behartuelako urratsak eman eta euskararen transmisiorako zubiak eraikitzen jarraitzeko. Eta elkartasun deialdi horri oihartzuna emateko, telefonoaren beste aldean dugu Ur Gorostiaga, sehaskako zuzendaria. Arratsaldeon, Ur. Bai, arratsaldeon. Kosta ala kosta, baina ospatu zen herri urrats, egin zenuten. Naiz eta larun batean asko ginen hori zalantzan jartzen genuenak. Zuk ere uneren batean pentsatu altzenuen, herri urratsen 40. urte hurren hau bertan bera geratuko zela? Bai, gerran biziki oren zailak izan ziren, larun batean. Beste alerta bat itzemana zegoen igande goizerako, tensioak izan ziren, presioak alde guztietatik, dena prestegoenean, 2000 jende lanerako presti gandean, eta hola azken momentuan dena bertan bera uste, eskulako mina ematen zigun, eta orduan bazkenean erabaki zela hartu zen, 7 areetatik bakarra irekitzea, eta herri urrats egun erdiz egitea, egun osoan, eta azkenean erabaki hori hartu zen. 12 igande goizean beraz berriz ere izan zen sekulako ekaitza, zorionez ez zuen senpereko lakuaren gainean euririk bota, baina ondoko herrietan izan ziren uholdeak igande goizean, bai Ezpeleta, bai Larresoro eta inguruko herrietan, eta goizean nahiko lasa izan baldin batzen ere, jende hasi zen iristen, eta 12etan, beraz zirkuitoa ireki genuen momentuan, zerua burua gainera erori zitzaigun, sekulako euritea bota zuen.
oraindik begietan dauzkat ikusitako irudi haiek, familiak aurrekin besoetan, adineko jendea denak gu sustengatzerat etorriak, baina inok etzen txintik erraiten denak bazikiten zertara heldu ziren, gure sustengatzerat heldu ziren, eta izugarriko irudiak eta sekulako horitzapenak eta bihotzez eskerrak sustengatzera etorri ziren guzieri. Nik aitortu behar dizut, maika terdiak aldera iritsi nintzela Senperera eta autobusetik jetxi bezain pronto euritantak somatu nituela eta iritsi ginela Araba gunera eta zai gauden bitartean tiketak erosteko, gero horrela talotxo bat jan alizateko begira geundela, estenatokira begira, ze bagenekien Neomak taldeko neskak inguruan ari zirela, dena prest zutela, baina ikusten genituen eszenatokian euritantak, ekaitza, trumoiak entzuten genituen, eta gure hartan esaten genuen, hau posible alda, ze ala nahi genuen izatea, posible izatea, eta ikusten genuen pertsona bat eszenatokian hueltaka kable bat eskuetan zuela, eta esaten genuen, hau zer da, jasotzen ari da, edo prestatzen ari da. Hau da, kontzertua ez dela egingo, edo kontzertua hastear dela. Ze, hainbestekoa zen euria, ez genekiela zer gertatuko zen, baina esan bezala, hainbestekoa zen genuen gogoa kontzertori ikusteko, eta egunaz gozatzeko, oso urduri, baina urzuk esaten duzun bezala, inorketzuen aipatzen, hori, aukera zenik, ez? Hori bertan bera ustea, eta antxe heldu genion, eta azkenean ospatu zen, Neomak taldekoek gaixoek, ez zuten kontzertu luzea eskaini, baina gero bapatean atertu zuen eta bazkalostean jendetza gehiago iritsi eta arratsaldeko kontzertuak, jende ez lepo ez da hor? Bai, egia da, eta eskertu behar ditu, jo zuten taldeak, Neomakekoak elitu behar zuten bi aldiz egiten zen bilasa, zine bonatzelako, baina jo zuten taldeak eta ez zutenak jo ere, zeba genituen 30 talde prest zirenak jokatzeko, baina eszenatoki bakarra izanez, autu batzuk egin behar izan ziren eta errandarru talde guzi horiek bikainak izan zirela, jo zutenak eta ez zutenak jo ere bai, eta ea beste aukera bat izaten dugun. Bezperan eta etxeko gaztek ere erraiten ziguten, etzazuela bat ere anulatu talde guziak, talde programazio bikaina da, baina azkenean, ahal genuena egin genuen, jendea etorri zen, trumilka etorri zen, area bakarrean izan zen, egun erdiko herri urratsa izan zen, baina nik hori azpimarratuko nuke, hori ez, txartelak erosteko eta sekulako hilarak zeuden, baina jendea etorri zen, jendeak bazikien zertara heldu zen, eta bikain, hori ez ditugu oraindik kontuak egiten ari gira, eta egia da, zazpe area montatua daudenean, zazpe aretarako janaria, edaria dena erosia dagoenean, area bakarrean eta egun erdi batez egiteak hori ez duela konpentsatu, baina etorri zirenak beraz, etorri ziren sustengatzera, eta orain Senperen izan genuen uholdea bezain handia izatea espero dugu elkartasun uholdea, eta badakigu gure herriak olakotan erantzuten duela, eta horregatik deialdia egin dugu, eta poliki ari da dirua sartzen, herri urratseko dendan ere, interneteko dendan jantziak ere, eta txapelak eta beste saltzen ari dira, eta behar dugu, jendearen laguntza behar dugu, ze euskarak hemen ikastolak baizik ez ditu, ikastolan sartzen diren aurrak euskaraz ari dira, eta hori dira gure hizkuntzaren etorkizuna, eta ikastola horiek mantentzeko eta garatzeko, herri urrats maleruski, dugun iturri importanteenetarikoa da, eta hori, atzokoa eta gero behar dugu, bizitzeko behar dugu. Aizur, aipatu duzu ez nola jendeak eta batez ere gazteek esaten zuten mantendu programazio hau egin aurrera, noski gogoa etzen faltako, baina horrelako egoera klimatologikoen aurrean erabakiak hartzerako orduan segurtasuna izaten da askotan bermatu beharreko eta erabaki hartzeak gehien zailtzen duen arrazoietako bat, halako euriarekin, segurtasun sistema guztiak ere gutxi izan daitezke eta hori izaten dira, eztabaidak ze puntutaraino luzatu, noiz hau gehiegi izaten ari da, noiz eten, pentsatzen dut alde hortatik ere izango zirela, eztabaidak eta erabaki zinez zailak, ez? Bai, larun batean ni bukatu denen denok, hartu behartzen erabakia, hartu behartzen, dena gelditu, izugarria urte guzian lan egiten duzunean, biharamunean dituzunean, 2000 buraso prest lan egiteko, zer egiten du, eta gero azkenan segurtasunak primatu zuen, 12 aintzin ezin genuen ireki,
alerta hori zegoelako 12ak arte, eta goizean aski kontent, baina 12etan euria hasi zena eginen, ze erabaki hona hartu dute dugu, tensio ikaragarri izan zen, baina zorionez gauzak oso ongi joan ziren, jendea kontent, uste dut horra joan zirenak nahiz eta Euskaraz blai egin zuten, uste dut hori goiti bera, eta gero atxaldeko guztiak pixkate denak idortu gintuen. Baina izan zen ikaragarrikoa, oraindik irudi guzti horiek uste dut gelituko direla lutzaroko. Eta ea intzina egiten dugun, ez dugulako beste auturik, Euskara ofiziala ez den lurralde honetan, trabak geroz eta gehiago ditugun lurralde honetan, Euskararen arresia zutik mantendu behar dugu, Euskal Herriko beste probintziek ere, arresio hortaz baliatu dezaten, erdal mundua gainean dugu eta ikastolak dira, beraz, Euskara bizirik mantentzeko dugun tresna bakarra. Eta tresna horri indarra emateko, aipatu bezala, baditugu bideak elkartasun deialdi horretan aipatutakoak, alde batetik esan bezala, herri urratxitendako materiala erostea izango litzateke bideetako bat, bestalde badaude, 4 kontu korronte herri urratxen webgunean eta sareetan, eta gure sareetan ere aurkitu ditzakezuenak. Eta bestalde, uste dut, okerrez banago, Hego Euskal Herrian bizun bidezko ekarpen ekonomikoak ere egin daitezkela, ez da? Bai, guk hemen bizum ez dugu ezagutzen, baina egualdeko lagunekin eta ipatuz beti bizuma ipatzen digute poteoan eta ibiltzen zaretela horrekin. Beraz, ikastoren elkarteak martxan ezarri du bizume kontu hori herri urratzen dako, beraz, zuek jakingo duzu nola bilatu behar den hori, zut doaintzetan edo herri urratxe markatu behar dela, eta euro batetik gora dena hartzen dugu, eta ezin duenak euro bat ezarri, sare sozialetan ere animo mezu bat bidaltzen baldin badigu ere guk hartuko dugu, eta horrek emanen digu indarra beste urte batez aintzina segitzeko eta aurrera segitzeko. Aipatu da zu oraindik ez, kontuak egiten ariko zaretela, ezin dugu ahaztu festa honek helburu bat duela, eta horrelako baldintzetan egitaren ondorioz galerak izugarriak izan direla. Bai, eta pentsa guk aintzinetik ditugun zorrak eta bete beharrak alde batetik, eta gero orain senperen nahi dugu 5. kolegio bat egin, eta hori finantzatzeko ezinbestekoa zen festa, eta importanta zen festa hori ongi ateratzea, beraz, elkartasun uholdea izango dugu, instituzionaldetik ere atzo ikusi zuten egoera, eta espero dugu ere laguntza jasoko dugula. Baina hori, betiko arazoak ditugu, betiko leloa, eta espero dugu, badakigu ere, aurrekoetan Euskal Herriak beti erantzun duela, holako kasuetan, eta espero dugu oraingoan ere, izanen dela, eta hor lehen salmentak eta ikusi ditugu interneteko gunean, eta uste dugu, ari garela poliki zilo hori tapatzen. Gauzat esango dizuet, oraintxe, urrek esan du ez, hegoaldean jakingo duzue, bizumi buruz, baina nik oraintxe ikasi dut bizum aplikazioan, eta oraintxe ari nintzen, bigarren kafeko gure, doaintza hori egiten, badagoela, modu bat doaintzak egiteko, enuen inoiz ikusi menuan, hau bazegoenik, baina errez ikusten da, dirua bidali, eskatu dirua, eta egin doaintza, eta bertan sartuta, topatuko duzue zeldatxo bat, eta, idatzi erakundearen 5 digituak, eta bertan egin dezakezue, hemen bestalde, herri urratsen webgunean ere, ikus dezakezue, bizuma nola egiten den, eta bilatzailean jar dezakezuela herri urrats, eta bertan egin, eta zuentzat errexago baldin bada, webgunean bertan, herriurrats.eu zen, albisteetan horre gora nagartuko zaizue, badazkazuek ez depag, laboral Kutxabank eta Kredit Mutuel, euren kontu korronteak laguntza hori egiteko. PayPal bidez egin dezakezue, beraz, sistema guztiak ere baditugu dagoeneko bideratuta, eta egin dezakezue zuen ekarpena, olatu horrek ere blai egin dezan, eta hurre kontatzen ari zegun bezalaxe beharrezkoa delako, ze hemen inor pentsalezake badagoela irakurketa baikor bat egiteko, eta egin behar da, alako giroaren aurrean, alako alerta eta arriskutsua zen, eta oso deserosoa zen eguraldiaren aurrean, jendeak erantzun duela, egon dela, euskalduntasunaren uholde hori bertan, eta hori egingo zenuten noski, asetuko du neurri batean,
Baina bestalde realitatea da, zuk aipatu duzun bezala. Festa erdia, une bat, ez dela nahikoa izan, eta bi irakurketak iaia Jin eta Jana balira bezala egin marko ditugula, nolabait balorazio hori borobiltze aldera, ez? Bai, eta gauza da, hainbeste gauza ditugu oraindik eraikitzeko, atzo bertan, goizean, zakite ikusi duzuen, edo basoaren gaia genuen guk ere mai gainean, selektibitatearen gaia, eta Euskal Herri osoko agintariek bat egin dute gurekin gai hortan, basoaren alde, eta Euskaraz izan da din, beraz, baditu hainbeste burua uste, ez genuen espero, hilarran olako gertakizun bat, alako golde bat justu gertatzea kasualitatez herri urratxe bezperan dena pres dagoenean, ia morala zangopetan uzten dizula, eta nola atera hortik, ez? Beraz, larun batean bizitako momentuak oso gorra izan ziren, baina uste dut erabakion hartu genuela, jendeak erantzun zuen, behiak genituen, baina autobusak mantentzen ditugu ala ez, eta azken hartu zen erabakia, zorionez dena ongi joan zen, jendeak irriparrea agertu zuen, sustengoa agertu zuen, eta uste dute hori dela importanteena, eta orain lan egin behar dugu gure proiektu guziak aintzinera ateratzeko, eta Ipar Euskal Herrian diren familiei albezain bat Euskara ikasteko aukera emateko, zenbat ikastola gehiago izan, orduan eta aukera gehiago izanen baitute Euskaraz ikasteko, eta gure helburua Euskal Herri Euskalduna izatea baita. Unkigarria izan zen benetan atzoko eguna han egon ginen ontzat, eta badakit gurasoentzat ere oso unkigarria izan zela, saio honen lagundugu Inigo Aranbarri aktorea, eta Inigo Aranbarri aktoreak badu Xabi izenekoa nahi bat, eta Xabi bertan zegoen lanean, voluntario gisa, bere alabak ikasten duelako, Endaiako ikastolan, eta antxe zegoen bera, kontatu zigun nola hasiera batean ez zitzaion egokitu Arabagunean egotea, baina murriztu egintzenez festa antze bilela, eta euri jasan artean gu aterkipean geunden horrela babesten edo saiatzen behintzat, naiz eta azkenean blai eginda amaitu genuen eta gerturatu zitzaigun Xabi Aranbarri eta esan zigun eskerrak eman nahi zizkigula etortzeagatik eta bazekiela etzela eguraldi aproposena, baina bera ere unkituta zegoela eta antxeri zen eskerrak ematen gerturatutako jendeari eta oso polita iruditu zitzaidan, ze benetan esfortzu kolektibo bat izan zen, eta esfortzu kolektibo bat izaten jarraitu behar du, elkartasun deialdi honi erantzunez. Familia rapata euskara dira ere mulibreak, asko galdetzen du zer zen, asiak gira gulertzen, berdin zaitu lertzen ez baldin bat nauten nik ere ez ditut ulertzen. Ur Gorostiaga, agurto horretik eskerrak eman eta zoriondu lantalde guztiari, ez da erresa, halako festa bat bideratzea, gauzatzea, urte guztian lantzea eta egun batean errealitate bihurtzea, are gutxiago izandako baldintzekin eta aipatu dizkiguzun gora berekin, egia esan Ollipurdiare jarri zu bezperako negarraldi eta erabakien dantza horrekin, nekear izango duzue gainean, oraindik gauza asko egiteko, lan asko egiteko, egin dezazuela eta lasaiago eta hemendik aste batzuetara ondo baderitzozu balorazio lasaiago bat ere egingo dugu, bai Herri Urrats Festarena eta baita aipatu bezala gure hizkuntzak mugaz bestalde dituen hainbeste erronkekin, aipatu dugu basoa, brebeta eta bestelakoetan, izango duzu zer kontatu, izango du zer aztertu eta ondo baderitzozu hitzordu horretan landuko ditugu bestelako hoiek guztiak ere. Itzordu hartua eta mil esker beraz zuen bitartez honat etorri ziren guzi horiek eta orain ere sare sozialetan eta beste jasotzen ditu mezu guzi horiek horrek ematen digu indarra eta aintzina egin du indar guzi horri esker. Besarka destua Ur Gorostiaga eta eskerrik asko laizter arte. Bai. Emaiozu bigarren aukera bat egunari.
Naiz Irratian, bigarren kafea. Bazken 4 minutuak ditugu, arratsaldeko 6etara bidean, eta herri urratxe nolakoa izan zen kontatzen hasi gara, aztertu dugu, Gorostiagarekin ere, zen nolako egoeran den, oraintxe euskal gintza, mugaz bestalde, iparraldeko lurraldeetan, baina, iparraldeko lurraldeetan duen egoera ere bada, hegoaldeko egoera. Festa giroari ezertxo baita erraparatu beharko diogu, Juri, aipatu dizkigu zuen bate anekdota, bizitakoak, denak ere bizi dira, normalean horrelako festetan oso emoziotik, euskaren aldeko festa horok badu emozioaren traza hori gain-gainean oso txertatuta, eta aipatu dugun giroarekin, eguraldiaren zailtasun horiekin, are gehiago, ez da. Baina misterio bat argitu behar dugu. Ara. Aipatu dugu ez, sehaskari laguntza emateko augeretako bat dendan produktuak erostea dela, eta etzo antxe zegoen, denda t-shirtekin eta jertxeekin eta boltxeekin, baina herri urratxek badu berezitasun bat, eta da azkeneko urteetan zapatillak saltzen dituztela, Converse moduko batzuk, eta bertan Converse jarri beharren herri urratx jartzen du, eta oso politiak izaten dira, eta noski ez horrek bat egiten du urratxak ematearen kontzeptuarekin, eta joan ginen erostera, zapatilla batzuk. Eta gure lankide Oiana Maritorenak nahi zituen zapatilla horiek 40ko tailan. Eta orduan antxe zegoen ume bat lanean ez laguntzen noski, ume txiki bat zelako, eta berari eskatu genizkion. Eta joan zen bila, eta bueltan esan zigun, bai, 40 badago, baino bakarra. Eta gu, nola? Bai, 40 baduzu, baino soilik ezkerrekoa. Eta gu, begira ze ondo horrela ezin erosi zapatak, erosi bai, baina ezin erabili gero, eta... Gozo esango izut, horrelako zapatia bat herri urrats jartzen duena dekorazio modurare oso guapoa da. Hori egia da. Plantea ziteken, baina egia da misterio hor badagoela. Misterio, eta orduan bertan zegoen guraso bati galdetu genion, baina herri urratsen gertatzen den gauza bitxi bat da askotan seme-alabek euskera dakitela, baina gurasoek ez. Zergatik dakite seme-alabek euskera? Sehaska ikastoletara joaten direlako, eta agian gurasoek ez dute zorte hori izan. Eta orduan hor aritu ginen, saiatuz ez, frantsesez, eta ama bat etorri zen, eta amak esan zigun, bai, duela ordu batzuk desagertu da, eta hemen inork ez daki non dagoen zapata hori. Eta orduan gu gaude, horrela misterio horrekin, zer gertatu da, non dago beste zapata? Presorirena kaskatasunaren zain berriak ziakila. Barra 30 segundo arratsaleko 6etarako Goiuri, anekdota mordoa zen ozka, baina denak ezingo ditugu kontatu, akaso bihar baten bati egin barko diogu leku horreinik? Bale, baina esan dezaket adibidez janitoela 3 talo txistorranak. Ara. Nik jango nintuzke baina. Nik ointxe 3 ez dakibu bat behintzak jango. 3, bana, 3 gau da hemen, bana. Zoragarri. June Romateti barguren atorren aztelen arte. Datorren aztelen arte, Goiuri Zizarandia, bihar arte. Bihar arte. Entzule, plazer bat duzu. Bihar arratsaleko 4 eta 5 hemen izango gara Naiz Irratian orain, informazioaren txanda Ariako lankiden eskutik izan ondo. Aio! Gure herrian kako borrokatu zien, egin nuan opresorirena. Keep calm and bigarren kafea.